igaro ala, jendea nekatu egiten da, hainbeste itxaroteaz. Egunak igaro ala, jendea nekatu egiten da, hainbeste itxaroteaz. Hainbeste itxaron, borrokatu zertarako te da, itxaropena itzaltzen doa, badoa belaunaldien nekea. Asturan erortzen ari dira, askatasunaren alde, gure herriaren alde, bizitza eman zuten haiek. Gure bidea, askatasuna. Egunak igaro ala, jendea nekatu egiten da, hainbeste itxaroteaz. Egunak igaro ala, jendea nekatu egiten da, hainbeste itxaroteaz. Bakeak eta justiziak gaitu borrokan gidatzen, datorren belaunaldiak desan guk ez duguna lortzen. Hau ez da etsipen kantu bat, itxaropen oiua baizik, bidean amets hori egunen batean ikusiko dugu beterik. Gure itxaropena, gure ametsa, gure ametsa egia bihurtuko da. Egia bihurtuko da.